Eskuin muturra gailendu da Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Zuberoan Europako Parlamenturako bozetan. Duela 5 urte, hemen 11 herritan irabazi zuen oraingo honetan ordea, Ipar Euskal Herriko herrien erdian baino gehiagotan garaile zehazki 96 herritan. Bozen 122 eskuratu ditu Jordan Bardelaren Batasun Nazionalak bigarren alderdi sozialista izan da, botoen 116 eta 3. lekuan Macronistak geratu dira eta hain justu, Macronek hauteskunde legegileak deitu ditu hilabete amaierarako. Arratsaldeon ikusentzuleok jarraian emaitzen errepasoa eginen dugu Frank Dolosorren eskutik eta gaurkoan erreportai berezia Maria Josefa Sanzberro maili omendu dute Euskal Pirinioetako askatasun bideak elkarteak egin dio omenaldia Saran eta Beran, eta bertan izan da Aitor Zabaleta lankidea eta kantuz amaituko dugu gaur. Aur kantu txapelketako finala izan baita asteburuan Urdinarben. Asteragoaz. Frantzian bezala, eskuin muturra garaile Ipar Euskal Herrian ere Europako hauteskunden karietarat lurrikara aldaketa biziki handia urteak emendatzen ari zela, baina ezen sekulan olakorik ikusi. Bistan da hor ikusten dugu badela lanjera bat demokrazien dako eta Europa mailan ele libertateen dako. Miarritzegetaria eta Basusarrin salbu, Bilgune Nazionala indar bozkatuena izan da Baiona, Angelu, Endaia, Donibane Loizune, Senpere, Ustaritze, Ziburu, Baigorri, Ioldi edo Azparnen. Bilgune Nazionala garailekasik 100 herritan hemen kanpainarik egin gabe eta bozera maile berriak ez ezagunak direlarik. Elkarretaratze antifasistak deitu dituzte lehen itzordua astelenuntan berean arratseko 7etan Baionako herriko etxearen aintzinean. Frantzian ez bezala, Ipar Euskal Herriko bigarren indarra alderdi sozialista 17, puntu bat gutiagorekin Macron-zaleak, eta laugarren indarra Jean Lassalle diputatu zentrista ohiaren Landa Aliantza, emaitza aipagarriekin barnekaldian, Baxe Nafarroa eta Siberoko zenbait gunetan. Ekologistak gibelerat, bigarren indarra duela 5 urte, aurten 6. lekuan. Ezker Abertzalea ezen aurkezten, Eusko Alderdi Jeltzalea bai, ekologista talde berri batean, 2005 pasa, bainan 101 eskas. Eskuin muturrak irabazi zituen beraz Europako hauteskundeak Frantziako estatuan igandeuntan, berehala Emmanuel Macron, Errepublikako presidenteak Asamblea Nazionala desegin zuen eta beraz hauteskunde legegile partzialak izanen ditugu ondoko egunetan, lehen itzulia ekainaren 30 eta bigarrena uztailaren 7. Berehala erreakzio soka luzea, hemen ere Ipar Euskal Herriko 3 barrutietan, barnekaldean, Iñaki Etxaniz, Nupeseko diputatu ezkertiarrak errandu kanpainan dela jadanik orain arte bezala, eta Fronte Popularra sortzea proposatu du eskuin muturraren gorakada dela eta. Gogoratu du Jordan Bardela ez dela kasik sekulan agertzen legebiltzarrean eta eskuin muturrak neurri ultraliberal guziak bozkatzen dituela kasik beti. Ezkerrak uste du Bilgune Nazionala emendatu dela Emmanuel Macronengatik, bertzeak bertze erretiroen erreformarengatik. Orain ardurak hartu behar dituzte historiarekin itzordua handia dagoelako. Colette Capdevielle Baionaldeko diputatu ezkertiarroiak dio Macronek irrisku biziki handia hartzen duela. Max Brisson, senatari eskuindarra, Macronen porrotaz mintzo da, herritarrak entzuten ez dituelakoan, politika desegitea eta zapartatu izana leporatu dio ere. Legebiltzarra desegin izana barda sorpresa handia Vincent Bru, Lapurdiko kostaldeko diputatuaren zatere, ez zuen olakorik espero, zer eginen duen berritz aurkeztuko denez, astelen arratsaldeuntan aipatuko dute Parisen. Macron-zale batzuek uste duten beharrezkoa zela hitza herritarrei berritzen atea, kolpea bai, baina demokrazia froga handia ere denbora berean beren hitzetan. Euskal Pirinioetako askatasun bideak elkartea duela 10 urte hasi zen Bigarren Mundu Gudan mugalariek erabili zituzten ihesbideen memoria berreskuratu eta balioa ematen. Beti komentzerea ospatzen dugu urtero
Eta pentsatzen dugu beste iespide batzu zegoen, daude, bai Nafarroan, bai Gipuzkoan, eta horregatik hasi genuen berreskuratzea memoria historiko hori. Bideena eta baita lan hori egin zuten mugalariena ere. Eta aurten, Sara eta bera artean 10 lagundu zituen emakume bat omendu dute. Maria Josefa Sanzberro Etxeberria, bere nondeger Maggi. Maggi zen, Oiartzunen jaio zen eskato bat, 5 urteekin juntzen Senperera bizitzera, eta bere bizitza guztia izan du da oso berezia. Ez bakarrikan lagundu zuelako iparraldetikan hegoaldera jendea pasatzera, lehen hegoaldetikan iparraldera pasatzen, eta gero persona bezala ere uste dugu izan duzela lehenengo emakumea dibortziatua zena. Horregatikan muga asko gainditu egin behar izan duzun emakume bat. Nire aitaren etxea defendituko du. Maggi larun magalean dagoen hotel batean bizi izan zen eta bertatik lan egin zuen. Bere bigarren senarrarena eta gero berea izan duzen hoteltxo bat, Kolde San Inaz izena zuena, eta naziak hori hartu zuten bere estado mayor bezala. Eta hor beak behartuta eman behar ziren jaten, afaltzen, gosaltzen, eta inguruko jendeak ez zuen ondo ikusten, uste zuen behakin trato ona ematen zuela, baina alderantziz, beak egiten zuen informazioa jaso, jakiteko nondik eta nola eta noiz posible zen muga pasa. Armak enduko dizkidate. Esan behar da ez zela bakarrikako sarea, bazeuden gutxienez beste 10 edo 12 sare. Magik etzen sare bateko parteide baizik, behazun bere sarea eta kolaboratu edo laguntzen zuen sare guziekin, badakigu 7 edo 8 sareekin lan egiten zuela, baina bazun beak bere propioa eta hori etze duten sekula santan behin ere topatu izan du. Berak fisikoki mugak gurutzatzen lagundu ez bazuen ere, bera izan zen gakoa bide hori operatibo mantentzeko. Beha zen pixka bat, estratega bezala, bizi zen hotelean eta naziak bertan zeuden. Orduan, ezintzun gehiegi eskapo, ezintzun gehiegi urrundu, baina beha bai dena planifikatzen zuen. Baita ere, asmatu zuen nolako kodigo bat, bandiriakin eta behiakin jakiteko, noiztikan nola dena pasatzeko. Mugalari batek egiten du, normalki persona bat hartu eta pasa, ez, honek ematen zion gauza bat gehiago. Eta zen, kaso baldin bazaude, sendatu. Arropa behar baldin badizu, eman. Oinetako behar baldin badizu, eman. Ematen zuen zerbizio integrala guztia. Lapurdi eta Nafarro arteko muga ikustezin hau, arrasto ikustezin hau, askorentzat askatasun sinonimo izan zen. Eta gaur, mendi ibilaldi hori egin dute, iragana oroitu eta berriro ere errepikatu ez dadin. It's an extraordinary story, how they risk their lives. Historio azpimarragarria dela diote, beren bizia arriskuan eman zutelako besteena babesteko. To the future generations. Eta oroitzea beharrezkoa dela gazteen gana iritsi dadin. Eta egungo Ukraina eta Palestinako gudagaraian mundura bakea eramaten saiatu behar garela. Nafarroako mugan berako hautetxiekin elkartu dira herrirako bidea elkarrekin egiteko. Bide nabar, goizean, bidea hasi aurretik, Sarako hirierrian Maggi omendu dute bertan duen oroitarrian. Ez dakit egunero neurtzen duen, ze suertia duena bakean bizitzia, baitezpakoa da zaintzia eta oroitzia nondik heldu gain eta zelanak intzuzten, isiltasunean, olako tandre batek, gauzoik berdi zaindu eta albarima da ondoko belaunkadei pasatu oroitzeko bakea uste baino lan haundiokoa duela, albarima du berdu zaindu. Elkarrekin bizi. Eta beran ere arratsaldean emakume hau omendu dute autoritarismoaren aurka egin zuen lanagatik. Ipar Euskal Herriko aurkantu txapelketaren finala jokatu da Urdinarben. 160 parte hartzaile inguru, 100 ikusle baita ere, edizio arrakastatsua izan da urtengoa eta hainbat sari. Haur eta gazteetan, bakarka, pinaka eta taldeka.
Apirila eta maiatzean iragantziren Lapurdi, Baxe-Nafarroa eta Xiberoko finalak. Parte hartzaile ainitzekin baita ere, arrakastaz beterik, aurkantu txapelketak, euskal kantua sustatzeko xedez, eta txipitik plazan agertzeko aukerak emanez. Betiko kantuak edota sorkuntzak, publikoak plazer ezentzun zituen denak, eta zuei ere ikusentzuleok ahots eder hauek eskainiko dizkizuegu. Bihar arte! Destinatzaile txipenaren